mezu bat daukagu zuentzat. Azteko, Gabon, zemuz? Gabon. Ondo, baina gogarra. Badakizu zer gertatzen ari da Miluzen azken aldi honetan. Zer? Ze maila daukagun. Ze maila daukagun. Ez mugitu inorrastera goan datoz lehiakideak. Gregorio eta Santi Loretane, Janizetekai. Maila, zentzu guztietan, bai estetikoan ere. Ah, izan dena. Zer dotore jantzita, Gregorio eta Santi. Claro. Hausar. Merezi ezue gure doktore. Hori Maitasunak Gregorio zeri, Miluzeri, Miss Marpeli, bizitzari, orokorrean? Orokorrean, bai. Oso maitakor naiz. Eta maitagarria ere, bai. Eta maitagarria ere, bai. Hori guk esango dugu, baina, bai, ala da. Santi Gerrarako prest, gaur bai. Ondo. Esaten nabil maila, bestak beste finalera iritsi. Bueno, egunek ez askorik, 3. saioa, momentuz. Baina finalera iritsi eta 11koak osatzen ari gara. Hemen maila handia daukagula erakusten gure lehiakideak. 500 euro momentuz final batekin. Gaur izango dalburutxu bai, finalera iritsi eta horre gauze danak. Mintzio gara, Vale, eskuako sondo, pianoa jotzeko prest, gure anaiak, mutileko gietarri. Ni esker. Loretan Eibartarrak, Gabon. Gabon. Ondo ez da? Bai, oso. 500 euro irabazi ditugu. 11ko bat konkistatu. Horrezko bateraren atzari segitzea, hori izango da dakoa. Zer pozik ez da? Oso, bai. Ondo pasatzen ari gara. Ondo ari zarete, Bai. zerrendatia abentura berriak tatxatzen ere bai. Lore, esan zenuen, paraxutean salto egin azarela, non izan zen hori? Kosta Barraban, Empuria Barraban, bai. Zema metrotatik edo? Ez naiz akordatzen. Ordo bat, ez da? Esperientzia ona? Bai, oso. Gomendagarria? Bai. Nik egin nuen Madrilen. Bai. Bai. Bueno, ondo. Oso bizkor, gertatzen da dena, ezin arnasik hartu. Zingo neuke... Hanek alakorik ez? Ez, eskerrik asko. Ez eskerrik asko. Baina beste abentura baten zalea bada, esaterako furgonetan oporretara joatea, bi umerekin. Bai. Ze beldurra. Ez. Gero oporren oporrak behar ditugu. Hori gogorra da, ez? Oso gogorra da. Beitu sakuakin, autokarabanatxo bat igual onde torri leike. Ze ondo. Hola, beste. Oporrak erosoxiago pasa alizateko. Hori da. Zabala, bionbo bat jartzeko. Ondo. Zuek hor, gu hemen. Hori da. Lore, zuk diruarekin zer egin zen nuke? Hipoteka kendu, lehenengo gauza. Beste abentura bat. Eta gero bidaiatu, bai. Oso ondo. Ia gaur? Venga. Animo, zorteon? Eskerrik asko. Beste bikote barri bat, mutileko ongietorri ze moduz? Ondo, hementxe. Ondo, abentura sale hemen danak Miluzera ja izena ematen mozien, da basatu zion jabazarie. Abentura barriz bizitzeko sale. Janitz, nondik zatoz? Ni azpeititik nator. Eta kaizu? Zarustigan. Ondo, noiztik lagunek edo nondik ezagutzen zarie? 3 urte, hola. Bai, unibertsiadetik, aurretik lehenu hori ezautzen ginen, baina oin konfiantza hartu unibertsia egin da, bixa. Oso ondo, eta ja Miluzera. Konfiantza hartu eta berastera zatozien Miluzera. Bai, bueno. Janitz, ze ikasten zauz? Nik uzentzu nahi naiz ikasten. Ze muz du, Bai, ju. Ondo, gustu hain naiz. Janitz, medikuntza egiten ari bagina bezala ez, badoa, familiaren laguntzarekin, eta... Gustu hain naiz. Bai, eza. Oso guztua. Eroso. Lehioan ikasten zema falta, akabateko? Amaitzeko? Lehenengo mailako bat... Lehenengo mailako. Osa, 3... Hendi faltazat. Asko, alegia. Baina dinot, hasi barritan eta gustora momentuz. Bai, oso gustora. Ekaio beto ja politika ikasten, ja amaitzen. Bai, ja gogoakin bai, pixkat. Bai. Eta, a ber, bai, gero ja masterra eta ber, nola dijoan. Bueno, masterra zetan? Alba da galizu galdetu? Arteko harremanetekan pentsatze tiratzea, baina no, ez bali badaukera, pues... Kapa beti da. Beti geratuko iragazkuntza. Bai dinot, Esperantza mezuak hemen Miluzen. Oso interesgarria nazioarteko harremanak eta bar, hemen hurbileko harremana pelandu beharko dituzuen mutilek. Hau pasuek, ongietorri. Eta zakua, nazioartean ja fama lortzen ari dena. Erne, gaur, jokoan, 103.000 euro. Bruselan ere badute honen berri. Segurakoa. Eta publikoa nazio... Bueno, hemengoa. Andoainik mundura, hau pazuek, hau pazuek. Aita Larramendi ikastolako lagunak. Hau pazuek. Lanerako prestuek ere. Lanerako prest hemen danok, horra itxik hausen hemen. Haupa, hasi egingo gara. Hasi markagailuak. Betetzen, estarkatu, 10 punto bez, Gregorio Santi. Arrastaz arrasto, lehenengo taula estrainatuko diguzu, Arrastonekin. Antzina botere gune handia zen.
Vatikanoa. Elisa. Roma. Bat, bi eta hiru. Puntu! Lehenbizikoan. Zenbat urbiltzen zareten tarteka eta... Ez barkatu punturik baina eta... posteko bebadauz. Hortan ari dira, Loreane, bigarren taulan lehenengo arrastoa. 1963ko usta gipuzkoarra da. Bai? Piparrak. Piparrak. Txakolina. Kika Monarriz. 63koa. Punk eta ska dira bere hitz gogokoenak. Doktor Deseo, ez dakit. Fermin Muguruza. Epa! Bai. Beste laroita bat kontu. Janitz, zafalduzu. Ez detzango. Ondo. Ez pistarik eman. Onjo revuelto da. Kontuz. Hirugarren taulan. Lehenengo arrasta upazuek. Organoa da, ez instrumentua. Zer? Biotza. Gibela. Nola? Gibela. Bai, zer da hau? Puntu bikote! Zer da hau? Zea zera, Maila hori mantenduko dugu inintzioka ere? Bueno, espero. Hori esan di hartu lekoa mesedez. Ibartarrak bestaldean. Loreane, lehenbiziko puntutxen bila, Denbora. Txaron, Txaron, Xardi? Eta orain bai, hasi. Tableta, idazten. Platera. Ordenagailua, mobila, Teklatua. interneta, Ondo. Ja bigarrena. botella, deskortxatzen, jaten, jardaua, txampaina. Piparra. Pimienta. Formatua. Beltza, granuak. Piperrautxa. Ondo! Eta hirugarrena? Irabazi. Bikote. Juliganak, ez. Jaten, neskamutia, eskontza ez hausien. Eskontza, no? Eskontza ez. Nobiuak. Despedida. Bai. Eta zer dira? Eskontideak, Eskongaiak. lagunak, bilagun, Bai, bilagun, ondo. despedida batez. Ondo. Bai. Santi, izena. Oso ondo! Oso ondo. Papela begaldu. Bai, Izena ezta? begaldu, ondo, despedida. Ezagit, Loreane, zuek orain arte, ze hooligan ikusi izan dituzte. Hauek imintzio gata, bi hooligan, bai. Argita garbi. Ondo, Santi arazoak. Bai, ezagit. Izenarekin, bai, galdu zaigo. Lurren aldau. Ai, mana, Bueno, a ver, Esaten. Ia. Despedida eta gero, bale, ondo. Dena galtzen da. Despedida! Egia da, despedida honetan izena ere aztu egiten zaiola norberari. Dana eman da gure lehiakideak 70 puntu hau pazuek. Hasi gara Ibarren ere puntua biltzen, segi horretan, initzioak, hartu lekua zuek, Janitzekai bestaldean. Zuek kasuan proposamenak bota, beldurri gabe, ados? Bai. Demora. Eta hasi. Hegazkina, aireportua. Egan. Bidaia. Hegazkin bidaia. Kontzeptua... Zer da, orokorra. Lanin. Zoze. Ez? Plaien, ondartza. Bale, zer dari? Oporretan. Bai, eta... Hondartza. Bigarrena. Vale. Jan. Bai. Ilarrak. Oso Bai. ondo. Bien artean hau. Ordenagailua. Ordenadoran. Zer dira? Kopia... Azterketa. Hackerrak. Ez. Lanina izate. Bai. Zer dira? Lankidik. Bai, Eta? eta? Egoera? Non dauz? Bilera Ofizinal. baten. Bai, oso ondo. Azkarren Eta biziko. falta? Eta oporretan nun. Non? Ez, Noiz? Londresen, Ilargilen. Noiz? Oporrak noiz? Noiz, Parisen. Udaran. Bai. Udako porrak oso ondo. Bai. Ondo. Ondo. Maia, Etzan behar bada, etzan. Behar bada. Eta lan egin behar da, lan egin. Ondo. Danak, 70 puntu. Aupa.
kurrikulumean ez egit, aktore lanik ez agertzen, Jani Zekai. Ez, aktore. Eta, bokazio hori badugu, gorputz astintzen eta... Bai, ez da, behin hemen egon da. Uf. Bai. Muituko gara, lasa. Ia ba, hartu lekua mesedez, Gregori da Xanti, bueno, detektibe onak hauek, laguntzeko prest daudeta. Detektibeak, diskretoak ez bereziki, baina detektibeak, bai, Demora. Eta hasi? Txori bat. Bai? Kaiolan. Txori bat kaiolan. Ez, kaiolan ez. Libre. Askatu, txori bat askatu. Egan egin, txori bat egan egin du. Kaiola ez, nido nola esatea. Bai, Abia. Bai, hori bai. Submarinismoa. Bai. Buzeatu. Bai, urpean igeri, buzeatu, ondo. Hildako bat eta beritzaia. Hilda ez. Mozkorra. Eta tabernaria. Zertan ari da? Edaten. Ez. Zertan ari da? Musukatzen. Baboso bat. Zetan ari da. Baboseatzen kamarerakin. Bai. Ligatu nahian kamarerakin. Ligatu nahian, vale. A ver, bai. Ondo. Moskortiret normalien... Ligatzen saiatzen ari bada? Ligatzen saiatzen ari bada, baboseatzen. lanien dabil baten bategaz babastotxu da. Orduen oso ondo gabiltz. Asmatu eta salatu. Oro egin. Ze ondo, hau pasoak, iruro baina, Oso ona. biztan! Bueno, oharretan esan dizuegu, hortxe geratzeko gaur maila handiko lehiakiak ditugula eta lehia bizi egongo dela. Eroglifiko batzuk. Gregorio Santi, hartu arnasa. Zein da? Aholkua? Atu anasa eta bota. Zede, a bere, etratutak, zeika. Lehenengo eroglifiko den para. Handitan izan nahi dut. Abiribi. Aian. Aian, Zerel, zea. abeltza. Anegrita. Abeltza? Bai. Anegrita. Abeltza, esan duzu? Abeltza. Bai. Abeltzaina. Bai. Bai. Azuria eta abeltza behar genuen, eta ina, abeltza ina, osando. Vale. Bigarrena, denpara. Mendian egiten dut. Eskalada. Vale. Botoia eta kala bat. Kala, eraikita matematikori, da eskala da. Osando? Xanti gimnasio, bai, eskala da? Ez, batez. Ez. Gregoriok igual? Bai. Bai, uiarekin. Mandoarekin. Lorek seguru baiet. Egitekoen zerrendan eskalara egin duela. Bai. Loretan, eroglifikotxu batzuk? Asmatzeko? Lehenengo bat, denpora. Non elkarteko gara? Gurutzetan. Bale, zer? Gurutzetan. Ez, zer ikusten zu? Bide gurutzetan. Bide? Bide gurutzean, bai. Gurutzea ikusten dugu bide gurutzean batuko gara. Ondo. Bale. Ondo, neskak? Bai. Bigarrena denpora. Laster aterako ditut. Bale, irakurri. Enea. Galtza motzak. Galtza motzak, oso ondo. Galtza, zila baka ele daukagutartien galtza, eta bihotzari biken dute, hotzak ditugu, orduen galtza motzak. Oso ondo? Geruz asko, denak primeran askatuta, 1 puntu Eibarrera. Janitzetaka izelan? Bestienak? Ondo. Bueno, bai, hortxe. Bai, ondo. Ez dugu esango, hori ere. Eroglifikoetan eta, segun burue... Hago beton. Ni moldatzen naiz. Ondo. Bueno, saiatzen naiz. Erto. Ja presioa jarri diogu. Guazten lehenengoarekin, denpara. Lurrera erori zait. A ber? Abanikoa. Abanikoa, oso ondo. Abataldea, ni eta koalaren erdia abanikoa. Oso ondo, bale? Zeian hitz, zen nahizu, beste ez zer? Ez. Ez, ondo? Zei, horrela. Erogli hori zer esateko? Momentuz? Ez, bale. Bigarrena, denpora. Ikusi alduzu. Nor da?
Aktore bat, izena behar dugu ataratzeko. Bai. Bai. Guzentzunezkoa ikasita, ez? Zaiku tokatu hau. Sí, sí, Ez dakigu. Pulp Fiction, Kill Bill. Venga, Uma Thurman. Ma silabaka, marekin hasten gara, Uma alderantziz izpiluan amu, mamu, a. Agertzen da baino bigarren mailan, Janitz. Horra urtean, animo, borroita gar puntu. Eta ez dakit Kill Bill proiektatu ote duten Antsoaingo antzokian. Zantzara bertan, segula? Ez, baina Antsoainen azken aldien banabil. Bai? Dinot, lana, eta bai. Antsoaindik Nerea Ariz Navarretak bidalitako zazpikia bertako antzokian, ezin da erre, gainontzeko antzokietan bezala xe. Ba, oso ondo. Baina bertan... Ba, bastorik ez eta errebez. Hori da. Ni oso aldera horrena. Antsoaingo antzokian debekua ezarri dute oso erraz. Gainera, kartelak honelaxe baitio, prohibido fumar, errez debekatuta. Oso ondo. Errez debekatu errez egiten da, gero betearazi, ez hain erreza, nire azkarrik asko bidaltzegatik, eta erretzea dago debekatuta, ez, errez debekatua, azul. Eta Antsoainik ando gainera. Oso, apropos, aurrekoan egin ziguten bertsio elizkoia. Bai. Gaur, laikoa, ikusiko guztera dorren, prest? Bai. Bat, bi, ta hiru. Ba, ondo. Erdi. Bueno, apostatatzen horrendik ere. Bai. Badauz batzuk ja, Elizako koruan sartu dienak eta melodia egiteko kapazak diena da beste batzuk ondino ez. Hortxe gabiz, ondo. Interesgarria bertxioa. Interesgarria lehenbizikoskoa ere. Gregorio, Xanti. Eutxi ba. Negurik ezean. Nor da, argaziko zesta punta jokalaria, Maialen Adazabal, Maite Ortiz Mendibil, Arai Lejardi edo Eneritz Lizardi? Bai, Eneritz Lizardi. Maialen Aldazabal. Ondo. Abatzuk? Eta entzun? Elde sartzen nintzen, zazpitan hor zamezi. Eta bajatut arixe, eta gure bazerre guztietako. Eta alen txikitortzen zazenti, Ondi hor guztabu, ordune guztiok zazpitan hor zamezi, etorretxe zazenti. Ze herritako euskara erabili du ahotsak.euseko Begoña Madariagak? Markina Xemen. Bai. Markina Xemen. Lekeitio. Bigarren errebotea. Ibarrangelu. Mesi eta esaten zaben, ondo. Lekeitxorako ez. Oso ondo. Ge? Bigarrena, Gregorio Xanti. Zer esan nahi du zotzikoa hitzak uztarrotzen? Zortziko korua, usteldua, gezurra edo txokoa? Zortzikoa, Ez da Championsa, zotzikoa da. Zortziko korua. Gezurra. Hori bai. Oso ondo. Zotzikoa ez da nuen Getarian. Ez da erazarra. Bueno, Gregorio Xanti. Kontakatilu, Karakalari, kontakatilu, karakalari, kontakatilu, karakalari, kontakizuna kontatzen. Zenbatetan entzun dugu kon, 6, 8, 10, 12. Zor. Amar. Kokon! Loreane? Amabi. 6. Zor! Zor, bai. Ondo hasi gara ba! Nola esaten da irla Tailandian? Koko, berriz ere! Negurik ezean, hotzik gabe errazago ugaltzen direla. Hori azalpena diona. Aurrera ingo dugu? Bai. Puntuak ere behar dituguta. Erra bestia,
Ze herrialdetan jaio zen John Denver musikaria? Ingalaterran, Estatu Batuetan, Finlandian edo Alemanian? Bai. Amerikako Estatu Batuetan. Yes. Kantua John Denverrena dela, konturatzen zeran inda ez eganena. Hombre, zenbatetan, eh? Momentu hori! Momentu hori! No saldiaz. John Denver. Azkatzeko aukera? Edo? Konegua. Guztiko no gutxiko. Probatu nahi duzue? Bai. Gutxiko. Gutxiko. Bai? Mota gutxiko negua, udan, Ugari. Lagua. Lagua. Bueno. Segi. Bai. Zer adierazten du argazkiko bide seinaleak? Trenbide pasagunea, lehentasuneko bidea, zubi altxagarria edo aireportua. Lehentasuneko bidea. Bai? Bai, ez da. Seguro? Bai. Ba, lehentasuneko bidea. Seguro? Bai. Ni oso zuru baina, Mota guz. Beste hitzak ere begiratuta. Ze berdina dauta. Mota guzti, gutxiko negu, udan, ugari. Aurrera bestela? Bazpare, mota gutxiko negua, udan, ugari. Vale, Zer, aizkena zer? Zer? Magua. Xagua. Beste agetxe batere badago bidean. Ondo irakurri da! Zein margolarirena da irudiko lana? Zurbaran, Zuloaga, Murillo edo Modigliani. Modigliani. Ondo, emakumik ezagun hau etiez, bai ez ederrak. Ia. Loti. Askatu nahi Bueno, duzu? bai, probatuko dugu. Boti. Goti? Boti. Mota gutxiko negua, uran, ugari, xagua. Ez dago. Nola ez dago. Claro. Bale, ba. Boti! Ez, bai. Boti. Lehen azalpena irakurri dut. A ber, berriro esan berse. Negurik. Nor omentzen du busto honek? Aita Barandiaran, Gabriel Zelaia, Txirrita edo Xabier Lete. Nik uste txirrita dala horren potoloa, ez? Ba bai. Negurik ezean, azalpenak dio. A ber. Hotzik gabe, errazago ugaltzen direla. Motu. Ez, Lotu gutxi. Lotxo. Motx, bai. Azalpena ez duzue? Bai. Bai, eh? Ez, potxo. Sotxo, lotxo. Lotx. Hotz gutxiko negua, udan, ugari, xagua. Zuzena da? Bai. Bueno! Jesus! Komodina! Belantzara! Zer daba, arbel bat? Behar? Loreta hone, eutxi, zeuen eskuari, bigarren eskua. Hau pazuek, animalia basatia gizakiarenean. Zenbat begi dituzte hermiarma gehienek? 4, 6, 8, 10? 8. Oso ondo. Entzun marabila hau. Lore, nor da? Sinead O'Connor. Oso ondo. Oh, yes. Hau bai dela kultura orokorra. Nola esaten da dolua hildakoaren aurrean egindako beila Gipuzkoan? Gaulauna, progua, promua, aiogaua. Gaulauna. Errebotea? Progua. Hau pasuak. Ene. Neville Sharpa australiarrak Guinness marka bat du soinu neurketari dagokionez. Zertan, korroskada, puzkerra, garrasia, tripazorriak. Korroskada. Ba, super jatorra tipo, Eta, lankideok ez dugu entzungo, benetan?
Nazka bat emoten doz, bat korroska bat. Niri nazka bat ematen dit, galdera egin eta ez jartzeak, korroska da. Edukazio oso txarrekoa izan da. Loreta hone. Gipuzkoako zerri da, argazkikoa, Legazpi, Bilabona Masa, Bergara, Antzuola. Bergara. Errabatea. Antzuola. Ondo. Animalia basatia gizakiarenean. Letra. Janitzekai, askatzeko aukera, asmatzen zuen bako txien. Ba, ez da asko ikusten. Loreane. Tasio, bailalo despacio. Tasio, bailalo despacio. Nola debizena entzun dugun taldeak? Jose Montxos, Los Bizkertz, La Guarimba, La Fula. La Guarimba. Bizkert bideoklipean protagonista. Benetan? Ikusi, benetan. Hori bai dela... Ona. Eta? Neskak? Beste galdera bat? Bai. Hauetako zein da Tintinen abenturak bildumako liburu bat. Izotzeskoa itzuloan, ilargian oinez, izpirituen aurka, uarte urdinean. Ilargian oinez. Ondo. Animalien eta gizakien arteko harremanari buruzko esaldia da. Saiakera egingo dugu? Probatu, ez terik ez da. Bai. Esan. Basurdea herriko plazan triskantza baratzean. Ondo! Aupa! Zamodina! Eta eskerak asma duzuen, ze Gregorio eta Xantik ere bazekiten, ja, Asmatzekotan ziren, Janitzekai! Zuen eskua, guazen? Ondo lehortu. Tu documentación eskerrak karneta etxean aztu ez dudala y tu documentación barazkirik ez hauek. Nola jarraitzen du Mikel Urdangarinen abestiak? Haragi jaleak dira, vegetarianoak dira, berde kolorekoak dira edo pastazaleak dira. Abotxa beze gazte, Oh, Kantonetan. zerako Mikel, ez da? Bai, hasierako diskoe. Haragi jaleak dira. Barazkirik ez hauek. Huek, haragi jaleak dira. Ondo? Ze urtetan agertu zen Orioko balea famatua? 1901. Ez, lehenengo urtean. Kontuz. Zuzen. Nola esaten zaio atzak ahoan sartuta egiten den txistuari bazanen? Ziztufrua, afruiztua, txispeta edo ziliztua. Badakizu? Nik ezagit? Neupez? Zeta horbaitek? Ziliztua. Ziliztua? Rebotea? Txispeta. Ziztufrua. Oh, afruiztua. Bati batek, txistu zoten? Ez, Inork ez, Publikoen txistu zoten eskuekaz? Ez dakigu. Ze publiko da, ez. Bueno, aurrera. Ze maila. Ze taletakoa da Loyola Garmendia. Demo de Quartet, Golden Voices Quartet, Apple Single Quartet edo Golden Apple Quartet. Golden Apple Quartet. Osan da. Te? Eskatu nahi ez? Edo? Ez. Aurrera, ba. Ez dute uste peitatzen gauean, ez aurrik ez negarrik gauean, ez zergatik ez norarik gabe. Nola jarraitzen du Ertzainak taldearen kantak? Sirena garrasi bakarra gauean, urruneko gogoa gertuan, ilunpetan ikusi zaitut edo polizia entzun dut urrutian. Sirena garrasi bakarra gauean. Sirena garrai Bigarrena. Bakarra gauean. Mundiala. Ene. Ondo lehortu.
Eta neguarekin lotutako esaldia. Saiatuko zarete? Janitzekai? Edo beste galdera bat? Beste bat. Ze kiroletan da ezaguna, aretz iginiz. Pisu jaurtiketan, errukbian, xabalina jaurtiketan edo disko jaurtiketan. Disko jaurtiketan. Pisu. Errukbian. Ondo. Ge. Ibar, zer diogu? Ez. Janitzekai? Ze hiri dago urrutiago Iruñetik? Baiona, Bilbo, Gasteiz edo Donostia? Bai? Bilbo. Ondo, Bilbo. Letra. Saiakera? Zalantzak orain? Tximinian egur ezea, etxe guztian dagokea. Ondo! Ondo! Komo dina zuntza bikote? Eta zegi gainera. Zegi gainera. Marka gaiuetara goaz. 260 puntu eta komodina belauntzan. 220 eta komodina Eibarren. Azpeitia Zarautz. 260 eta komodina. Osondo. Bai? Zereginak beteta gure taldeek. Sortean non talde bat agurtu beharko dugu. Zein da zuzen eta gero. Ondo erantzun. Lehenengo errondan Bizkaitarrak dira. Miren Amuriza, Amaia Jauregizar, Cristina Mardaraz, Leire Vargas, Malena Menabar, Aiza Intxausti, Nerea Ibarzabal, Saioa Alkaiza, Maian Etxeperena, Onintzen Beita, Ales Petxarruman. Onintzen Beita. Musikakoa. Loreane. Miren Amuriza. Berrizarra. Aiza Intxausti. Lekitxo. Komodina. Komodina, erabiliko dugu. Leire Vargas, Durangarra. Loreane. Nerea Ibarzabal. Markina Xemengoa. Janitzekai. Ales Petxarroman. Donostiarra. Gregorio Santi. Cristina Mardaraz. Iurretakoa. Loretane. Bitabi. Komodina erabila dugu? Bai. Bai. Komodina. Ez baina ez ez irabazten. Ja. Ez. Bueno, porque beraie dira, bera. Venga, Malena Menabar. Erantzun ona eta aukera ona ez erabiltzeko, baina. Gregorio Santi, zuzen bakarra puntuak eskuratzeko aukera. Zein da, 3 hauetatik Bizkaitarra? Saio Alkaiza. Iruñekoa daba? Bertsolari txapeldun izandako Nafarroan, Loreane. Oin bai. Amaia, Gernikakoa, 140 puntu, Eibarrera. Loretane, orain bai, bigarren errondan, gizonezkoen 3 kontxa bandera baino gehiago dituzte. Astillero Itsasoko ama, Orio San Pedro, San Juan, Lasarte, ama Guadalupekoa, Urdaibai, Kaiku, Ondarroa, Getaria. Urdaibai. Zazpi bandera. Kaiku. 6 hauek. Orio. 32. Loreane. San Juan. 10 bandera. Ondarru. Hauek 2 dituzte ba. Gregorio Santi. San Pedro ere bai. Astilla. San Pedro? Bai. San Pedro. 15 banderarekin bai. Ama Guadalupekoa.
Ondo? Gu? Bai. Bastillero, zango dugu. Bi bandera. Loreane? Venga, Getaria. Bost hauek. Osatuko dugu edo planto? Planto. Planto. Ba, 70 puntu zuentzat. Eta Lasarte zen leguzkan bozegoen bestea. Hirugarren errondan hilala bizi, Janitzeka izabek erantzuten hasi, narrastiak dira. Kameleoia, muskerra, kiwia, sugandila, karkaba, dragoitxoa, dortoka, kokrodiloa, sugea, tuatara, Sugea. elurrerbia. Sugea. Sugandilla. Ondo? Muskerra. Kameleoia. Krokodiloa. Loreane? Tuatara. Dordoka. Azken, zuzena, Gregorio Tasanti. Dragoitxoa. Honen baitan aurrera egin edo ez? Zuzena! Zuzena da! 150 puntu! Guaguzia maiera! 690 puntu Gregorio Tasantik! Loreane 690! Bosten deirurogei Janitzetekal! Hau da tentsio hau, gu ere zer gertatu den ulertu ezin da, Janitzekai, azken unean? Bai. Lanak oso ondo egin da, txalo bero bat, mesedez. Ei, zuek, bosten deirurogei puntu! Ez baita erraza izaten bereziki iritsi eta lehenbiziko saioan, zuek eman duzuen maila ematea, Bueno, ze programa danok, Ze programa buska ikusi dugu, naupazue? Baina bikote batek etxera joan eta Janitzekai gaur iritsi denak, etxerako bide hartuko du. Zer diogu Janitz? Bueno, gazioso. Ondo indeu, baina kalea jumera, así que bueno. Zuek esan bezala lanak gozo egin dituzue, lehiakideak ere punta-puntakoak baitira. Justo nivela, bai. Segurako plazerra, haze saioa eskaini Hau diguzuen. pasuek eskerrik asko Mila etortziarren. esker, bikote! Sekulako maila izaten ari da. Ufa! Haze saioa gaur, Gregorio Santi? Dragoitxoari eskerrak. Ezkatak ja etxean ikusten aritu. Bai. Bueno, ondo. Bai. Aukera berri bat, ez da? Berriz jaio gara? Loretan berriz, eroso. Bai. Boi, egia esan. Gustora. Ondo, bereziki indartxu zuek sokatirara bidean. Ia ba. Ia ba, markagailua betexiago, alegia belauntzarrak, zuek erantzuten lehenak, hartu lekua, sokatirara goaz. Denbora. Bizkaiko ze herritan itsasoratzen da Artibai ibaia? Lean. Ondarroan, zein urtarotan ospatzen dira Euskal Herriko hiriburuetako aste nagusiak? Abuztuan. Udan. Nor jaso du azken Mendifilm Festivaleko UOP saria? Paso. Edurne pasabanek, zein egunetan amaitzen dira Sanferminak Iruñean? Uztailak 14. 14, bai. Zein da Woody Allenek Donostian grabatu zuen filmaren izena? Paso. Rifkin's Festival, zein musika talderen izena da? Kamoen, alderantziz? Enmoak, ez. Neomak. Jode. Ze ozeanotan dago Madagaskar uhartea? Atlantikoan. Indikoan, zein da Seaskak urtero antolatzen duen Euskal Irakaskuntzaren aldeko festa ezaguna? Korrika. Herri urrats? Herri urratxo. Nongoa da Aibala aldizkaria? Nafarrokoa. Aramaiokoa, zenbat hilabete hasten dira A izkiarekin? Bat. Lau. Kantaren arabera ze ekarri dio nire aitak amari? Bonagorria. Zuzen. Zein da Peruko dirua? Sukrea. Sola, nola esaten zaio sopelako herritarrari? Sopelatarra. Sopelarra. Zenbat izki ditu eskubidea hitzak? 9. Bai. Zenbat udalerritako albisteak biltzen ditu Goiena hedabideak? 12. 9. Abenduko ze egunetan ospatzen da San Tomas eguna? 21. 21.
Nork idatzi zuen Da Vinci kodea? Dan Brown. Zuzen. Zenbat alde ditu dodekaedro batek? 12. 12. Zer motatakoa da trompeta musika tresna? Aizezkoa. Aizezkoa. Patroia kontutan izan gabe zenbat arraunlarik osatzen dute traineruaren eskifaia? 10. 13. Ze jasotzen dute Euskal Herriko alkatek agintea hartzen dutela irudikatzeko? Lekukua ero... Makila. Makila. Zenbat lauko herriko... Arrapatu baitu. Lekukoa, makila, bai, sopelotarra besaten dugu, baina hortxe ibili gara. Lorean, alde batera egun baten, beste aldera bestien. Ondo da. Bereziki horrelako maila duten lehiakidekin gu ere zorro zartzen ari gara. Neskak bikain, plazer bat azuek azegotie, hasieratik amaieraraino, gaur amaieraraino ezin, baina urrengoen beste aukera bat. Bai, bikote. Esker. Bai, oso ondo. Eriotza, ezagutu dute iraia, Gregoriok eta Xantik, eta bizirik dira. Ba, bai. Ze izango da, sortea, karisma, bietatik pixka bat. Oso maitagarria naiz. Zalantzari gabe. Oso maitagarria, oso amoroso, alegia. Oso amoroso, bai. Ba, alegia. Maitagarria oso, gure zakua. Erne, gaur, jokoan, 103.000. Indartxu gure publikoa, Indartxu, aita Larramendik azola, noendik. Apatzuek! Etxekoei deialdia gurekin bat egiteko momentua, eta batera egingo dugu finala, azkarrenak saria izango du. Entzun pentsaten abil. Ze asmakizun hona telefonue? Bai, gero... Bai edo ez? Tamaina hartu behar, baina... Ze asmakizun hona miluz, Miluz, bera. Esate baterako. Gregorio Santi, ze asmakizun hona zer? Esate baterako. Siesta. Hiru ordukoa, bereza. Ba, asmakizunak Gregorio eta Santi eta Adi, Euskal herritarren asmakizunak dira. Denbora. Ontza kortxo kentzekoa. Ontza formako kortxo kentzekoa. Xiringa modernoa. Ba, bai. Txupatxusa. Ez. Talgoa, trena. Bai. Pedalontzia. Ah, bai. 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 Teniseko erraketa. Ez. Transbordadore zubia. Santxeskia. Bai, hemengo izango da. Kirtendun zabor pala. Kirtendu, zabor pala. Eskoba da. Ez. Esekitoki, estalia. Bai, Xistera. Xistera. Bai, ez. Amaikakoa osatuta, egiaztatu eta... Ez, hori. Gregorio Santi, Adi? Bai. Akats bakarra dago. Bakarra? Pues... Kendu... Zein? Teniseko erraketa? Kendu jarri. Hori? Bai, eta beste bat. Egiaztatu? Baliaztatu. Bi ez orduan raketa berrize bere lekure. Xiringa moderno, ontxoko... Xistera, guakendo, bai. Bi, vale, Jesus. Tera, eta orduan zen... Aldaketa bat, daukazue, egiaztatzerik ez. Bai, ez da, ez. Ezin da. A ver... Pedalontzia... Transportadore zubia. Igual transportadore zubia. Ja, hola, ez? Hola. Bai, bat bakarri motxu hartzen. Bai. Ma segundo gozatzeko hemen. Bai, sufritzeko eto, bai. Gregori eta Santi, dirutza, miluzeko zakuan. Amaikakoa kokatu eta urrezko galdera. Bi asmakizun zaharrenak dira denbora. Teniseko erraketa oso zabe zangoa, ezta? Teniseko erraketa.
Ontzak hortxo kentzeko. Ontzako... Tagoa, ez. Ez tagoa, ez. Txeskiak irten zara. Ezetiko, ezetkiko. Sartu. Hori, sistera. Gregori eta Santi. Zemos? Xiringa modernoa. Azken aldaketa izan da. Akats bakarra ganurukan. Segundo asko egon gara, 11koari begira. Zuzena izan da, aldaketa? 11 gauza dut da! Bigarren! €1 berriz! Zer da hau? Bueno, apurtxu bet esango? Nongu beti zen edo? Bai, ontzak hortxo Oso ondo gentzekoa. Euskal Herriko asmakizunak. Olain eta abizena zuen batek. Euskaldunak ere pasatuko ditu, Erto. Talgoa, Goikoetxea eta Oriola abizeneko bi bizkaitarrek. Pedalontzia, Donostiar batek Barea abizena zuen. Transbordadore zubia, Palazio abizeneko Lapurtarrak. Sancheskia, Irungo enpresa batek. Esekitoki Estalia, arropa eskegitzeko eta busti ezadin alegia. Santurtziar batek asmatua da. Xistera, Iturbide abizena zuen Lapurtar batek asmatu zuen. Gregori eta Santi, gurduri egon gara. Zuek lasaiago panelari begira. Eta gurduri urrezko galderaren aurrean. Ezetiko kristalia. Gregori eta Santi, bi asmakizun zaharrenak dira. Zer? Guain beti duda sartzeie, baino, hoi bidie aurrea. Teniseko raketa aukeratu dugu. Zuzena da? Erdia, Walter C. Winfieldek 1874an patentatu zuen erraketa. Transbordadore zubia. 20 segundo izaten dira aurrezko galderaren erantzun emoteko. Gregorio Santi aukera batzuk, entzun ditugu bai. Sekitoki Estalia. Apurtxuet itxuan jarrita. Bai. Beste aukerarik? Transbordadore zubia, hori. Eo xistera. Sekitoki Estalia aukeratu dugu. Entzun, eta sekitoki Estalia bada? 103.450 euro eskuratzeko aukera baduzu, Atzeraka, Xanti, erori. Ni arropa guztiak enduke. Eta gero dentista. Nik bebai. Gregorio! Jendea etxean, asma dezatela, mesedez. Faia dezatela. Gregorio Santi, 11koa osatu dugu. Gregorio Santi zen miluz etrebeak zareten. Gregorio Santi! Erantzun hau behar dugu sakoa banatzeko esekitoki Estalia zuzena da.